ihes egindakoak. Urteak dira etxe honetara itzuli ez naizela. Kanpotik ez da gehiegi aldatu. Adreilu harrezko fatxadak ondo eusten dio. Gogoratzen nuen baino aluminio zerratutako balkoi gehiago dago, goiko solairuetan batipat. Eta Instituto Nacional de la Viviendaren plaka ustarrik ezidunaren ordez, hutsune laukizuzen bat nabarmentzen da. Azken aldiko pintura geruza batek disimulatu ezin duena. Nire giltza sorta zaharra ekarri dut. Amari galdetu nion ia oraindik balioko zuen, eta esan zidan hala uste zuela. Zure aita zein zekena zen kontuan hartuta, nekez aldatuko zuen, ez da alde egin nuenean ere. Baina oker banago, sarrailagilari deitzea beste remediorik ez duzu izango. Eramanda registro zibileko agiria bada espada ere. Nik ez dut ezer jakin nahi etxe horretaz. Giltzatakoa astuna da. Euskal Herriaren mapa bat, metalezkoa. Ikurrina margotuta daramana alde bietatik. Koloreak ezabatzen hasiak badira ere. Noiz erabiliko nuen azkeneko aldiz? Duela 20 urte? Ez hainbeste. 17. Edo 16 eta koska. Ia 17. Aita ikusi izan nuen gehiagotan, zer esanik ez. Familia ospakizunetan, osaba izeba eta lenguzuekin. Hiletetan, noski. Ernesto eta bion arteko ezkontzan. Baskaria amaitu eta ia berehala joan zen egun hartan. Ernesto ez zitzaion gustatzen, eta onartu behar da, kasu horretan, arrazoia zuela. Naiz eta, ondo pentsatuta, sekula ez zitzaion nire nobiori gustatu, gogoratu aldudanez. Ernesto eren egungo hiletara etortzea espero nuen. Amak Elizako atzeko bankuen aldean ikusi zuela iruditu zitzaiola esan zidan, baina ez dakit ama sinetziala ez, alakoetan. Ernesto bere aitagin arreba ohiaren hiletan. Arraroa egingo litzaidake. Hala ere, uste nuena baino jende gehiago hurbildu zen. Lankideak eta ikasle ohiak batez ere. Familia aldetik ez hainbeste. Aitzol bera ere etzen Pensilvaniatik mugitu. Zeilekoaren unerik txarrenean zegoela eta etzela garaiz iritsiko argudiatuz. Zer pentsatuko zenukeen aita, jakin bazenu zure seme kutunak, premuak, ez zuela areginek egingo zure hiletara etortzeko. Idoiaren jokaldia, bestalde, etzen makala izan. Oraindik ez dut ulertzen nolatan prestatu ahal izan zuen horren bizkor hileta erlijiosoa. Aita ezertaz ezagutzen ez zuten parrokia batean gainera. Argura izango zuken zeremonia zibilaren ordez. Baina ez zuen bere asmoa sekula idatziz finkatuta utzi. Heriotzarako aldarrikatzen zuen bezain prestatuta ez zegoen seinale, nire ustez. Eta horra ordaina. Apaizaren gorazarrea ezin gatzgabegoa izan zen. Eta nire iloba txikien intziriek eta iruzkinek behin baino gehiagotan apaldu zuten ospakizunaren solemnitatea. Enoen sumatu idoiak enpeinu berezirik ipini zuenik haiek isilarazten. Ez da Mikel nire koinatuak ere. Hiletaz idoia arduratu zenez, etxaren kontua nire egokitu zait. Eta amak arrazoia izango du apika, eta aitaren pisuko giltzak berdina izaten jarraituko du, baina atarikoa ez dabil. Dorpea naiz onartzen dut, baina ez horren beste. Bizilagunen bati deitu beharko diot interfonotik, ia irekitzen didaten. Gomeztarrenean probatu dut, gure betiko bizilagunenean,
Berehala erantzun dute, bozgorailutik iritsi zaidan ahotsa ezagutu ez dudan arren. Haien amarena dela egingo nuke, senarrarekin Extremadurako herrira aspaldi itzuli zirela jakingo espanu. Isabelita alabarena izan behar du hortaz. Logikoa iruditzen zait haien etxea oinordetzan hartu izana. Kaixo, Edurne naiz, Txominen alaba. Beko giltzak ez dit funtzionatzen. Edurne, aspaldiko. Sartu aurrera. Atea, ahots metaliko ziku batekin zabaldu da. Ataria berritu dute. Agian orduan aldatuko zuten kaleko atea eta sarraila. Marmolaren antz urruna duen material batez estale dituzte antzinako gotelesko hormak, eta niri horribleak, baina norbaiti ezin dotoreagoak iruditu zitzaizkion pareta argi modernista aulegi batzuk piztu dira, etengailua sakatu dudanean. Malda bat ipine dute gainera, aulki gurpildunentzako igogailu moduko batekin. Gutunontziaren barruan, karta eta paper batzuk ikusten dira, baina susmatzen nuen bezala, ezin izan dut zabaldu. Nire giltzatxoak aurreko txapasko zaharra irekitzen zuelako, ez gutunontzi luze eta garden hau. Ahotik muturra ateratzen duen aldizkaria hartzearekin konformatu naiz, eta gora egiten dut. Etxean, nunbait, giltza egokia aurkituko dudan itxaropenarekin. Eskaileretatik, igogailoa hartu gabe. Total, 3 pisu besterik ez dira. Eta sasoiko nagoen bitartean, eskaileretatik igotzeko erabaki irmoa hartu dut. Egunen batean halako autorik egitea ezinezko izango zaidalakoan. Eta ariketa pixka bat egitea komeni zaidalako. Isabelita. Gure ateak parez pare zeudenez, eta adin bertsua genuenez, elkarrekin hasi gintuzten ia. Idoia ere Markosen, Isabelitaren nebaren ikasturtekoa zen. Ordu asko ematen genituen haien etxean txikitan. Haiek ere bai gurean, baina gutxiago. Gure aitak isiltasuna behar omen zuelako bere ikerketetarako, eta ez zituelako bizilagunak sobera maite. Tira, gure aitak ez zuen inor sekula sobera maite izan. Hori hala da. Dena zitzaigun inbidiagarri Isabelitaren etxean. Gurasoen adeitasuna, etxearen dekorazio koloretsua, prestatzen zituzten jakiz hasi exotikoak, han probatu genuen lehenengoz txinatar jatorriko janaria, bilkariak, dinsumak eta antzekoak, gure aitari elikadura osasuntzuaren antonimoak iruditzen zitzaizkionak. Mota guztietako jostailuen elektroniko zein analogikoen ugaritasuna. Baina, batez ere, animaliek erakartzen gintuzten Isabelitaren etxera. Gurasoek mota ia orotakoak eukitzen usten baitzieten. Arrainak, txoriak, muskerrak, akuriak, tordokak, terrario bat inurriekin, kilkerrak, plastikozko beren kaiolatxoetan edo haietatik kanpo. Guztiak biribilketa legeran ibiltzen ziren etxetik. Jostailu pila hoieken guztiekin nasmasean, esaten zuen gure aitak. Eta gela osoak kolonizatzen zituzten batzuetan. Baino geletako bat ia dortokentzat zen esklusiboki. Egia osoa esan behar bada, baldintzak ez ziren beti munduko higienekoenak. Txorietako asko suelto ibiltzen ziren etxetik. Horrek ekartzen zituen begien bistako ondorio orbandunekin, eta edonola ere, gomeztarren garbitasunerako jaidura aulak ez zuen asko laguntzen. Baina hori bost axola zitzaigun. Are gehiago, plus bat zen guretzat.
ordenaren eta asepsiaren paradigma zen gure etxearekiko kontrasteagaitik agian. Guk behin eta berriro eskatzen genien gurasoei, aitari zehazki berea baitzen azken hitza, kontu horretan bezala guztietan, animaliaren bat eukitzeko aukera, baina erantzuna ezezkoa zen beti. Gure aitak zioen animaliekin arduratsu jokatu behar zela, ez zirela jostailuak, eta gu ez geundela prestatuta maskota bat behar bezala zaintzeko. Ez gu? Ez gai zela uste zuen jende gehiena ere, erantzten zuen. Animalien zaintzak etika bat eskatzen zuela errepikatzen zigularik, naiz eta guk ondo genekien, gomestarrak gaitzesten ari zela, esplizituki esan gabe. Dortokek ematen zioten batez ere pena, guk deskribatzen genion ur ilunaz beteriko bainera txiki hartan. Oso animalia garbiak dira, eta ondo erreparatzen badiezue, jakintzu arpegia dute. Mantxotasunak ematen duen ezagutza sakonaren marka. Eta ondoren esaten zigun, ondo zaindutako dortoka batek 100 urte iraun zezakela. Eta kontatzen zigun, oraindik bizirik zegoela, Brisbaneko zoologikoan, Darwinek bere 1855ko esplorazio bidaian Galapago artxipelagoan jasotako ale bat, Harriet izenekoa, eta ondorioz, 160 koska urte zituela gutxienez. Urte kopurua aldakorra zen, istorioa errepikatzen zigun unearen arabera. Guk kalkulatu behar genuen zehazki zenbat denbora zen igaroa, Darwinek dordoka aurkitu eta bizitzen ari ginen urtearen artean. Istorio hura gogoan, Harry izena ipini zioten bizilagunek opari gisa jaso zuten azken dortokari. Tira, denon artean jarri genion izena egiazki. Ramsey motakoa zen, txikia oraindik, baina askoa zitekela komentatzen zuten. Oraindik gogoan dut haren oskolaren kolore berde urdinkara, zerra formako ertzekin. Isabelitak eta Marcosek dortoka berri hura jaso zutenean, beste 3 zeuskaten jada gainontzeko animalia guztiez gain, gure etxerako maskota eskuratzeko aleginak areagotu genituen. Aitari, idatzizko eskaera ofizial bat eta guzti igorre genion, 3 nebarrebok sinatua, eta amak lantokian lortu zuen zeilu ofizial batez apaindua. Tinko mantendu zen ezezkoan. Ikusiko duzue, gehitzen zuen huts egin gabe Harrieten istorioa kontatzen zigun aldi oro. Nola bizilagunaren dortokek, ez duten Darwinenak beste iraungo. Eta egia zen animalien bizitza itxaropena, gomestarren etxean, ez zela oso altua. Agian etxe hartako fauna ugaritasunaren ondorioz, edo gure aitak behin eta berriro azpimarratzen zuen arreta falta jarraituagatik. Edo nola ere, aitak lortu zuen gurekin. Idoiak eta biok, ez dugu sekula maskotarik izan gure etxeetan. Ez da nik dakidala aitzolek ere. Niri inoiz bururatu zait, mendeku bezala sikiera. Idoiarekin komentatu izan dut batzuetan. Baina erabakia hartzeko ordua iristen zenean, beti egiten nuen atzera. Kabroi hotzark, ederki zorratu gintuen, esaten du orduan gutako batek, edo biek batera batzuetan. Isabelita eta Marcosen gurasoek ordea, ez zieten esaten animaliak hiltzen zirenik. Bertsio ofiziala, bizilagunenean, iez egin zutela izaten zen beti. Gu haien etxetik itzultzen ginen bakoitzean, falta zen animaliaren eta iezaren kontabilitatea egiten genien gurasoei, utzi gabe. Eta aitak ez zuen gertatzen zenaz gu ohartarazteko denbora gehiegi galtzen.
Zei ez eta zede montre. Animalia horiek, hil egin zaizkie, ez dago besterik. Gure etxean, betidanik hitz egin da heriotzaz, bat ere eragozpenik gabe, txiki-txikia ginenetik. Elkarrizketa hura izan genuenean 6 edo 7 urte izango genituen Idoiak eta biok. Aitzolek pare bat gehiago, baina gu askoz ere lehenago ginen heriotzaren kontuaren jakitun. Isabelita eta Markosen gurasoek gureekin hitz egin zuten halako batean. Ez zituztela umeak traumatizatu nahi heriotzaren kontuarekin, eta nahiago zutela ihes egin izanaren bertsioari eutsi. Eta eskertuko zutela haien seme-alabek ere, guk alegia, jarrera horrekin bat egitea, bizilagunen presentzian geundenean behintzat. Aitak garaipen keinu nabarmena erakusten zuen hori guztia kontatu zigunean. Zer esanik ez, Goiok eta Mariak, bizilagunen gurasoek, proposatu zietena, utzi gabe betetzeko agindu zigun guri. Baina horrekin, argi geratzen zen gure etxean ematen zitzaigun hezkuntza maila, gomeztar mindulin horienaren oso gainetik zegoela. Gurean ez geniolako beldurrik gauzak diren bezala irudikatzeari edo izendatzeari. Eta heriotzari aurre egiten irakatsi zitzaigulako zehazkako ume ginenetik. Ondo genekien gainera, ondoren, ez zegoela ezer. Hurrengo urteetan, bizilagunen etxean animalia bat desagertzen zen bakoitzean, ihes egin du aldarrikatzen genuen keinu atsekabetu ustel batekin. Eta laster gauza bera esaten genuen kalean edo landan, gurasoekin paseatzera edo txangoan ateratzen ginenean, uso, arratoi eta beste edozein piztiaren hilotzarekin topatzen baginen. Edo telebista ikustean, dokumentaletan edo filmetan, animalia baten heriotza erreal zein antzestuaren lekuko suertatzen ginenean. Begira, horrek ere ihes egin du. Eta barre egiten genuen denok. Baita gure aitak ere. Gure etxean ezer ozen egin ziteken momentu pakarrenetakoa izaten zen. Beldur nintzen bezala, hor dago Isabelita, eskailera buruan, bere pisuko ate erdirekiaren eta gure aita zenaren artean, nire zain. Edurne, zenbat denbora. Isabel, besarkada eman diogu elkarri. Doluminak emanen izkizun zure aitarenagatik, eta barkamena eskatu hiletara joan ez izanagatik. Badakezu, niri hiletak ospitalekin antzera gertatzen zait. Tira, ezin ditut jasan, gainditu egiten naute. Egia esan, berez bosta xola zait Isabelita hiletara etorri izan ala ez. Motibo askori behintzat etzeukan. Ziur nago egunero ikusi izan balu ere, litekena dena, aurrez aurre horren luzaro bizi izan ondoren, gure aitak etziola buru imintzio eskaz bat baino gehiago zuzenduko agurtzeko. Baina, amorru uin bat sentitu dut barrutik igotzen, ezin baititut jasan mota horretako adierazpenak egiten dituztenak. Besteuk, hiletekin eta ospitalekin liluratuta egongo bagina bezala. Eta amorruarekin batera, baita nagusitasun sentimendu bat ere. Heriotzari aurre egiteko Isabelitaren ezintasun hori nondik datorren ondo gogoan dudalako, haren sustraiak errekonozitzen ditudalako. Gure etxeko hezkuntza ziku eta tinkoa arlorretan, zein baliagarria izan zaigun balioesten dudan modu berean. Eta une horretan bertan pasatu zaita amorrua. Etorri bezain bizkor. Gure eta ezagutu dudalako bapatean nire burutazioen segidartan. Gilipollas, deitu diot neure buruari pare bat aldiz. Gilipollas,
Gilipollas. Ulertzen dut, Isabel. Egon lasai. Ze moduz daude zure gurasoak? Herrira itzuli zirenetik primeran. Abuztua haiekin igarotzen dut, baina gero eta gehiago kostatzen zait hango beroa jasatea. Haiek batzuetan neguan etortzen dira aste batzuk pasatzera, baina gero eta gutxiagotan. Ez diot Marcos ez galdetu, zer esanik ez. Iesa hil zen duela ia hamarkada bi. Isabelita etzen bere nebaren hiletara joan, ezta ere. Zuen aita oso ondo ikusi nuen amaierar arte. Goizero ateratzen zen bere kilometroak egitera, eta egunero igotzen zen ganbarara ere. Ez dut bera baino gizon metodiko eta puntualagorik ezagutu. Gure Kant txikia. Zer? Berdin dio. Horrela deitzen zion aitari gure amak, garai batean, maite zuela uste zuenean. Guk, esan gabe doa, ezkenuen sekula horrela deitu. Lehenengo aldia izan da, ahots goran esan dudala. Tira, utzi egingo zaitut. Gauzak egin beharko dituzu etxean. Bai, paper batzuen bila etorri naiz, baina aita ezagututa berehala aurkituko ditudala imaginatzen dut. Gero kafe bat hartzera pasatu nahi baduzu? Ez dut uste hastia izango dudanik, Isabel. Ja, ulertzen dut. Baldakizu ia zuetakoren bat etorriko den ona bizitzera? Ala saldo egingo duzue. Galderak ustekabean harrapatu nau, eta ozen barre egin dudala uste dut. Ez dut Idoia eta bere familia ona aldatzen irudikatzen. Are gutxiago Aitzol. Ez da ni ere. Ba, ez dakit emakumea. Saldu? Agian. Edo alokatu. Akaso pisu turistiko gisa, kontua boladan dagoela probestuta. Bota dut. Eta atzera ezagutu dut gure aita erabili berri dudan tonu maltzurrean. Broma da. Ez dakigu oraindik zer egingo dugun. Goiz da oraindik. Horixe baietz. Elkara gurtu dugu. Bere atea nire atzean isten entzun dudanean, giltza atera eta probatu dut. Amak aurreikusi bezala, arazorik gabe zabaldu da gure etxekoa. Aitaren zuhurtasuna. Diru kontuetan. Oraindik gogoan dut nola esaten zidan, nerabezarora sartu berritan nengoela, Marcos nitaz maiteminduta zegoela eta hobe nukeela gainetik entzea lehenbailen. Morroi horrek arazoak baino zizkidala ekarriko. Ez behin ez da bitan ere, kanpaina oso bat abiatu zuen kontuaren inguruan. Aita gorroto nuen horrela hasten zenean. Izan ere, irudipena daukat hori hainbestetan esan izan espalit, enukela sekula larrutan egingo Marcosekin. Espain nuen horren gustoko. Bizpairu aldi baino ez ziren izan, haien ganbaran. Eta uste dut pixka bat desilusionatu ninduela, nigan horren interesatuta ez zegoela nabaritzeak. Ez behintzat, nire aitak susmatzen zuen bezain beste. Amak garai horretan ekin zion etxetik alde egiteari, egun batzuen buruan itzuli oizen arren. Gusasoi hartantxea ziginen geroz eta gehiago bizilagunen gandik aldentzen. Harri Dortokak ere, orduan egin zuen iez. Guk horrela esaten jarraitzen genion gurean, baina ordurako biztan denez, gomeztarrenean heriotzaren kontzeptua agerian zegoen. Isabelitak sekulako disgusto hartu zuela oroitzen dut, eta asko kexatu zela bere amak sakarrontzira bota zuelako Dordoka, institutoan geunden bitartean, hartaz despeditzeko aukera gabe utziz. Egun batzuk pasatu diren arren, ez dut hauts arrastu handiegirik aurkitzen etxean. Ez da
atza pasatuta, liburutegiaren apaletan ere. Gure aita metodikoa zen garbiketaren alorrean, bizitzako beste guztietan bezala. Berehala aurkitu dut, sarrera ondoko saskitxoan, gutunontziko giltza txikia, ganbarakoekin batera. Eta bere idazmaiko leheneko kaxoian, espero bezala, testamentuaren kopia. Ez dut irekitzeko lanik ere hartu. Ez zait bereziki interesatzen. Egongo da denbora, notarioak bere aurrera deitzen gaituenean. Idoiak aldez aurretik kopia bat eduki nahi zuen ordea, eta hortik enbaxa da. Oskailuari bizita egin diot, ia ustelduta edo usteltzeko bidean dagoen zerbait aurkitzen dudan. Letxuga piloa dago, eta itxura ona daukate oraindik. Azenarius beteriko poltsabi. Jogurt gutxi batzuk. Humus bio pakete bi. Hiruzpalau tonika. Araiaren edo arrainaren arrastorik ez. Veganoa bihurtua zela sinestu beharko diot idoiari, buruan kabitzen ez pasaitere. Hitler ere, barazki jalea zela esaten dute, baina ez naiz datua konfirmatzea sekul arduratu. Sukaldeko leio ondoko trampaduran, madari poltsa bete bi topatu ditut. Enekien hainbeste gustatzen zitzaizkionik. Nire etxera eraman ditzakeen, baina guztia sakarpoltsetan ustu eta, amaitzean, etxeko sarreran utzi ditut, edukiontzira eramateko gero. Pisua oroitzen nuen bezala dago, gutxi gora bera. Sala, sukaldea, gurasoen logela izandakoa, komuna, aitaren estudioa. Aldaketa bakarrak gure logeletan ageri dira. Horietan, ez da geratzen nebarrebon arrastorik bat ere. Aitzoren azena, trasteleku modukoa bihurtuta dago, eta idoia eta biona, bigarren estudio. Liburuz eta karpetaz josita dauka goitipera, eta mahai bat albo batean, gubion oeak baino handiagoa. Flexo itzaliaren azpian, liburu bat, horri markatzailea erdian duena. Richard Rortyren Contingencia, ironia y solidaridad. Irakurtzen ari zen azkenekoa, agian. Horriztatzen hasi naiz. Arkatzaz egindako ohar txikiak dauzka orrialde alboetan, markatzailera iritsi arte kasik. Pixka bat astoratu naiz aitaren letra ezagutu ez dudanean. Ez dut gogoan, ala, kaligrafia aldatu zitzaion azken aldian. Enaiz ezer pertsona da bilatzen saiatu. Ondo baitak itaitak gorroto zituela egunerokoak eta narrazio autobiografikoak. Egoaren puzgailu horiek. Nire kuadernoan idazten dituen burutazioak eta ipuintxoak deskubritu zituenean, etzidan ezertxo ere esan. Baina nik argi sentitu nuen bere erdeinuaren sama guztia, eta ez egun batez bakarrik. Beste seme-alaba batzuek, gurasoen etxera itzuli eta beren gaztaroko poster ergelekin eta aldizkariekin eta komikiekin, eta novela merkeekin eta kasetekin eta zede lotxa emangarriekin, eta panpeinekin eta bideojoko ondatuekin topo egiten dute. Horixe pentsatu dut, gure logela izan zena abandonatzean. Sarrerako atera hurbildu naiz, nire atzean argi guztiak itzalita uzten nituela ziurtatu ostean. Janari poltsak hartzera noa, azkeneko gauza bat egin beharko nukela bururatu zaidanean. Aitak, ertziki debekatuta zigun ganbarara igotzea. Ura bere erreinua zen, edo beto esan da, erreinuetako bat. Bere estudioan sartzea, ikertzen edo idazten ari zenean batez ere, oso zigortuta zegoelako oro bat.
Baina estudiora sartu egiten ginen, noizean behin. Batez ere ama etxean espazegoen eta premiaren bat bagenuen. Edo nola ere, laster ikusi genuen han ez zegoela ezer bereziki interesgarririk, eta gutxitan agertzen ginen handik. Baina ganbara, misterio bat zen. Inoiz, Aitzolek, Idoiak eta Hirurok espedizioren bat egin genuen gora, eta belarria ipini genuen ganbarako atearen gainean. Ez genuen ezer entzun. Eskinen nahikoa ausartak izan atea irekitzeko eta zirrikitutik begiratzeko. Oraingoan, egin ahal izango dut. Nere burua imaginatzen dut, eskailerak igo bitartean, abenturaren berri Idoiari ematen eta biok parrez lertzen. Ziur baikaude, goiko hartan ez dagoela ezer kitzikagarriagorik aitaren estudio gazgabean baino. Azkeneko solairura iritsita, gelatxoetarako sarbidea ixten duen ezizko atea ireki dut lehenengo, eta ondoren lau ate kontatu eta hantxe dago gurea, tercero derecha, kartelaz markatuta. Horko giltza, lehenengo atearena ez bezala, antzinako horietakoa da, burdina urtuzkoa, eta erdoiltzen hasita dago muturraren aldetik. Lehendabizikoz, usainak eman dit atentzioa. Ezaguna egiten zait, baina ez dut hasieran identifikatu. Berehala ohartu nahi zergatik. Askoz ere, dentso eta kontzentratuagoa usaindu nuelako txikitan, Isabelitaren etxeko bainugelan. Gela zabai maldadunaren erdian, plastiko urdineko igerileku zapal bat bezalako egitura bat dago, 15 edo 20 zentimetroko sakonerakoa, eta erdian, dotore igeri egiten, dortoka bat. Ramsey motako dortoka bat. Harry. Ez daukat zalantzarik, oroitzen dudana baino handiagoa bada ere, metro erdi ingurukoa, edo gehiago akaso. Ihes egin zuenean, etzen horren laurden batera iristen, baina urte asko igaro dira. Dortokak, mugimendua sumatu duenean, gelditu eta burua pixka bat atera du uretatik, eta eskuineko begia nigan finkatu duela iruditu zait. Gure aita espero alzuen? Oso txukuna dago dena, ura pixka bat uhertzen hasia dela ematen duen arren. Odi batzuk ikusi ditut pizinatxoaren albo batean, fondoan dagoen arraskarekin konektatuta daudenak. Gure aitak, bainugela txiki bat muntatu zuela konprobatu dut. Ondoan, plater batean, madari eta letxuga arrasto gutxi batzuk ikusi ditut, eta auskailoaren edukiaz gogoratu naiz orduan. Horma ez oso altuetan, apalategi batzuetan, forma eta tamaina ezberdinetako kaiolak daude. Txorientzat, baina baita kilkerrentzat ere, eta kristalesko arrainontziak, narrastientzako eta inurrientzako terrarioak. Guztiak utzik, baina iruditu zait inoiz animalia bat edo gehiago hartu zituztela, agian luzaro. Izan ere, oraindik ez dakit zer pentsatu ikusten ari naizenaz. Ganbaran ez dago piztarik eman diezadaken beste ezer, kuaderno edo karpeta edo... Agian bere estudiotako batean, baina aita ezagututa, ez dut uste ezer topatuko dudanik. Idoiak eta Itzolek ez dute sinetziko kontatzen diedanean. Ez da amak ere. Seguro nik buruan darabiltzadan hipotesi guztiak botako dituztela arrapalada batean.
Ez dakit. Eta ez dakit inoiz kontu honen inguruko egia osoa jakitera iritsiko garen. Oso ondo jabetzen naiz ordea, luzaro hitz egiten jarraituko dugula aitari buruz gure artean. Onerako espada ere. Ontzi baten bila hasi naiz, jarri garraiatzeko. Ez dut hemen utziko. Hara non, maskota baten jabe bihurtuko naizen azkenean. Ramsay Dordoken zaintzari buruz informatu beharko dut, hori bai. Ondo informatu ere. Bapatean, beldurra sartu zait. Ezote dudan gaizki egingo. Nahiko arduratsu portatu ahal izango naizen. Antzinako beldur bat. Kontuz jaitziko naiz eskileretatik, dena prest daukadanean. Isabelitak ez du ikusi behar zer daramadan.